Mari, euskal mitologiako jainkosa nagusia da. Bizileku asko ditu, baina ezagunenetako bat Anbotoko mendian duena da. Horregatik, Anbotoko dama edo damia izenez ere ezaguna da. Marik badu bere senarra, Maju. Ostiral arratsaldeetan etortzen zaio, eta ilea orrazten dio bere urrezko orraziarekin. Baditu bi seme ere, Atarrabi eta Mikelatx. Lehenengoa ona da eta bigarrena berriz gaiztakeriaren ordezkari. Batzuetan, Mari gizon hilkorrekin ezkontzen da, eta seme-alabak izaten ditu beraiekin. Era askotara irudikatu izan dute, haien artean, emakume eder bat, ile luzeduna, eskuineko eskuan urrezko gaztelu bat, eta oinetan herensuge bat duela. Mari ipuin eta leyenda askotan agertzen da. Hurrengo lerroetan, adibide bat daukazue. Leyenda hau, Libro dos Liyangensetik, Don Pedro Barcellos kondeak 16. mendean idatzitako liburutik hartua dago. Don Diego López de Haro, 14. mendean, Bizkaiko jauna zen, iztari porrokatua zen eta ahal zuen guztietan ateratzen zen, basurde edo beste piztiaren baten bila. Izan ere, garai hartan, horrelako animaliez beteak zeuden gure mendiak. Egun batean, pieza on baten atzetik zebilela, emakume bat entzun zuen, haitz baten gainean kantari. Ahotsa erabat zoragarria zen, eta Don Diegori haren jabea ezagutzeko gogo bizia sartu zitzaion. Ez zuen bere bizian horrelako emakume ederrik ezagutu. Garaia eta dotorea zen, larrua zalzuri eta leunekoa. Bere begiak oso beltzak ziren, eta bere ilea luzea eta urre kolorekoa. Urrez bordatutako soineko berde bat zeraman, eta kopetan zinta bat. Hain distiratsua zenez, Don Diego itxuturik maite mindu zen. Nor zara? Galdetu zion. Oso leinu honeko emakumea naiz, erantzun zion hark. Hain leinu honeko emakumea zarenez, eta ni lurralde hauetako jauna naizenez, nahi alduzu nirekin ezkondu. Damak onartu zuen, baina gauza bat agintarazi zion. Bere aurrean ez zuela inoiz aitaren egingo. Mari eta Bizkaiko jauna ezkondu ziren, eta bi seme-alaba izan zituzten. Semea, Inigo Gerra izenekoa. Urteak aurrera zioazen, eta denak zoriontsu bizi ziren Diego López de Haroren gazteluan. Baina egun batean, Don Diegok basurde handi bat ekarri zuen eizatik bueltakoan. Berehala prestatu zuten afarirako. Familia osoa mailan zegoela etxeko bi txakur sartu ziren jangelan, eta zaunkaka hasi janari esker. Bat txakur alano handi bat zen, eta bestea ur txakurra, askoz txikiagoa. Don Diegok, barrez, basurde hanka bat bota zien. Bi zakurrek gogorrekin zioten batak besteari kendu nahian eta txakur txikiak handia hil egin zuen, eta basurde hanka hartuta alde egin zuen. Don Diegok ezin errepermiturik aitaren egin zuen esanez: jaun goikoa, ez dut nire bizian horrelakorik ikusi. Une hartan bertan Marik bere alaba hartu zuen, eta berarekin hegan alde egin zuen leiho batetik. Geroztik ez zuen inork haien berririk izan. Beste urte batzuk joan ziren, eta Gaztelakoen aurkako gerra batean, Don Diego preso hartu eta Toledoko fortaleza batera eraman zuten.
Inigo Gerrak aita askatu nahi zuen, baina etzekien nola. Halako batean, gizon zahar bizar txuri batek honela esan zion. Inigo, laguntza behar baduzu, joan zaitez zure amarengana. Hark esango dizu zer egin. Inigo Anbotora joan zen bada, eta hurbildu zenean, Mari ikusi zuen haitz baten gainean. Inigo, zatoz nire gana, badakit zertara zatozen. Marik oihu bat egin zuen eta zaldi zuri eder bat azaldu zen. Hau pardalda, berarekin borrokak irabaziko dituzu. Baina zela ez diozu inoiz kendu behar, ez da jan edanik eman ere. Gaur bertan Toledora eramango zaitu. Eta hala, Inigo zaldi gainera igo, eta konturatu zenerako aita preso zeukaten kartzelan zegoen. Bere bila joan zen, eskutik heldu eta zaldia zegoen tokira eraman zuen. Honek ekarri zituen etxera. Geroztik, Bizkaiko jaunaren etxean hiltzen zituzten behi guztien barrukiak haitz baten gainean uzten zituzten Marirentzat opari, eta hurrengo goizean ez zuten ezer aurkitzen. Eta esaten zutenez, hala egin behar omen zen. Bestela gaitz izugarriren bat eroriko omen zen jaunaren edo etxearen gainean. Horrela egin zuten urte askotan. Gero, eskaintza hori egiteari utzi zioten, eta etxe hartan ez omen zuten onik izan.